Bueno, oso romantiko jarriko naiz, irratiak eman diten gauzaik onena da nere bizitza personalen ekarri diten ez dakit, aportatu ditena. Bueno, profesionalki gauza on asko egin izan ditugu eta momentu oso onak izan ditugu, audientzia emaitza oso onak aiatzen diren eta gero ez da hobea dia horrek poza handia ematen du eta gauzak ondo egiten dianen horrek poza handia ematen du. Baino iruditzen zait gazteako gehienek nahiko inplikazio pertsonala ematen diogula gure lanari. Eta azken batean bete egiten gaitula asko bizitza personalan eta gero hemen egin ditugun lagunak asko dira oso lagunak hemendik kanpo, lankideak esan nahi dut.